Aparte biltzen ginen. Mutilek egin eta neska egin. Bai, diferentzia handia. Neska kalde bat egin da mutile bestien da loserape da dandana diferente. Eta jolasak diferentiak. Ba, karo, guri esan ba, salvaje, guri esan, zera, potu austiko jota, potu bota, eta bat joan bertuen bilata, besti eskapo gordetzen ziren, eta gero dena uno bilata lebile bertzuen, eta neskak ibiltzen ziren alkuku, hola jarri, eta beste ta, soka saltuan. Ta. Mando karre bai, hamen ayuntamentuen azpizien. Nola egiten zen, mando. Mando ka, zortzi baginean, lau mando ka pini, elkarri helduta. Eta beste lauek salto gaina. Neura mutilien esan, baina neskak egiten ginen. Ikasi beno, indik gani gari. Zatik gana anatiak, atiak primeran zakiten, gizonat denak. Baina emako meik itzea honi biltzeik. Ez genu ez traja baino, eta ez genu ez zar. Eta klago, mutil guztiak, ia zekiten igeri egiten, eta neskak ez. Lagunin gire darra. Bai. Eta eskola ibiltzen ginen mutilak alde batean da neska beste bat. Eskolie neska eta mutila aparte, eh? Neskantzako aparte, beste maistra bat, izaten zu. Ai, neska eta mutil, joingo muruen. Errekarbun, bez, aparte. Orduan, hoi, zensura gehar izan, neska eta mutil juntarotea, buf. Orduan, gauzea grabea zen, hoi. Maisue, mutile gein, maistria neska gein. Da, bape, ondorantza, ero, sartu, Oain udaletxe handoki, izan gendu gu eskola. Hortxe zan eskola. Gu eran, da neska goien, aparte. Eskailetan da dena aparte, kuido. Neska bali bezit lehenu atazio, neska garrona. Hai pasatako mutilek. Guzket duen rekreoare dena banaka, neska garrona, mutilek aparte dena. Kuido. Eta zertik, aparte? Gu arrillo da, nola bitzeien neskak esku manda mutile eta dira me. Gu ez da, ikutzeik! Ni ikaste hau da nau, neska soka salto izate zen, plazan. Da gu zingitorio, pelota gozatzen egin, da gu. Bueltakon, neska soka salto da bitzera, ni zudan, saltoik, eskolakoan. Neska baino lehen hau gu, raula sartzen, eskola. Han salto egin lako, apaizai, olatola salto itzio. Apa izan, belareak, ebrot nizkien egin ziorak. Neskar sokar salto inulako. Zerta? Ta, neonen Andrea, esan dako apa izan. Ziti zerta bat zirik. Marka zanu, eh? Eman, eh? Aze gauze inun, eh? De, ios. Zer nahi zo? Neonen Andrea zar, esan ziola.